Una serie gazte. Ane Zufiauren jatorrizko ideiatik abiatuta, hanek berak eta Gatxiken ekoiztetxeko kideek landutako lanak, esan bezala 80ko eta 80ko hamarkadan gertatutakoaren lagin txiki bat ekarriko digu, ordu betean dena kontatzea ezinezkoa delako. Baina urrats garrantzitsua da, zalantzarik gabe. Kontakizun hau dela medio, hil ziren gazte haien duintasuna berreskuratzea lortuko dugulako, eta haien familiek eta lagunek lotxari gabe hitz egin ahal izango dutelako. Yo la verdad, y creo que casi hablo también en nombre de Gatxiken, no nos imaginábamos que al tocar esta tecla pues iba a tener esta respuesta, ¿no? Que no sé si llegamos a tiempo o igual llegamos tarde, pero bueno, está a la vista que este tema era un tema que tenía que salir a la luz y bueno, ese ha sido un poco nuestro quehacer aquí, ¿no? Dar voz a las historias que durante muchísimo tiempo han estado pues, bajo un silencio, historias que han permanecido pues, en casas, detrás de las puertas, que cada uno pues, bueno, lo ha vivido a su manera y estoy seguro que la gente que está aquí sentada ahora mismo conocerá a alguien, tendrá algún conocido familiar o alguien que haya pasado por una situación bueno, pues, como la que pasan la gente de la que hablamos aquí, ¿no? Bai, gure artean komentatu izan dugu, bueno, dokumentala ordu beteko lan badala, baina importante izan dela aste hauetan eta egun hauetan hemen herrian zuek danek gai honetaz hitz egin izana, ez? Azkenean, dokumental honekin, Amaia esan dezun bezala, hautsak arrotu die, badakigu jende askori loa eragotzi diogula, eta, bueno, gustatu litzaigukena da zerbaitetarako balio dezala, ez? Ez da hila izan gaur atera eta ahaztu egiten gara, baizik eta, bueno, guztion artean ahaztutako objektuen kutsa hori irikitzen degula, eta honetaz hitz egiten hasten gerala, iruditu zaigulako jendeak produktu edo dokumental bat ikustea zara honetaz hitz egiteko beharra zuela, ez? Elkarrizketetan ikusi dugu hori, baina bereziki azkeneko egunetan iritsi zaizkigun elkarrizketa eta testigantza guztien harira, ez? Hanek esan duen bezala zalantza genuen, gure artean hitz egiten genuen eta esaten genuen, beteko dugu aretoa eta ez balin badugu betetzen zer gertatzen da, ez? Eta halako batean ikuste gainditu egin gaituela erantzunak, ez genuen espero erantzun hau eta honek herri honetaz hitz egiten du eta bereziki bere bizilagunetaz, ez? Aurkezpenean esaten den bezala eta hau ez da nire adierazpena, gero entzungo duzute dokumentalean zehar, soilik akatsetatik ikasiz lortuko dugu bihar pertsona hobeak izatea eta gizarte hobe bat eraikitzea, ez? Herriak ere hutsunen gainean eraikitzen dielako, baina gure esku dagolako hutsune horiek benetan aportatzea eta ez izatea begiratu nahi ez diegun plaza huts hori, ez? Esto se iba a quedar en un proyecto privado de un grupo de colaboradores, Ane y Gatxiken, y al final se ha convertido en un ejercicio de rehabilitación colectiva que creemos que el pueblo necesitaba, ¿no? Y por ese lado, bueno, os queremos agradecer al Ayuntamiento el haber apostado por nosotros. Nahiko nuke ere, bueno, Irizarra aipatu, beraien babesa ere jaso dugulako, eta esan, entzungo duzuten musika Garazi Zabaleta Beasaindarrak egin duela, oso musika politia da. Nik uste dut asko islatzen du dokumentalean zehar dauden testigantzak eta hildo hori. Eta ikusiko dituzuen irudi batzuk ere Bilboko San Francisco auzoan grabatutakoak dira, han bertan telebista bat zegoen, Telefrisco, eta haiek irudiak utzi egin dizkigute ezer eskatu gabe trukean, ez?
Eta eskerrak ematen, etxekoei ere eman nahiko nieke, ze bueno, 8 urte hauetan babes eta lagun izan ditut, baina gustatuko litzaiak aipatzea bat, bakit ez diola grazia asko ingo, baina Edurne, Izeba Edurne, eskerrak eman dizkizut. Azkenean gaur bali badakigu 115 utxune daudela, zuri esker dalako, ez? Ez dakit nun zauden eserita, baina zuri esker da, badakit ez dela bidea erraza izan, badakit kuadrilla eta familia askorekin hitz egiten egon zehala, askorekin diskutitzen egon zehala, baina zuri esker gaur 115 pertsona haiek deskantsu pixka bat gehiago jasoko dute, haien familiek ere deskantsua jasoko dute, eta eskerrik asko nolabait, gure beti esaten dut, defentsako azken lerroa eta lehen ate irekia izateagatik, ez? Lo diré en castellano porque sé que algunos entrevistados me entendéis mejor así. Quería agradecerles a Xavier, Gonzalo, José Ignacio, Juan Manuel, Miguel Ángel, Clemente, José Antonio, Justo, Paco, Luis, Francisco Javier, Roberto, Luis y Eva, ¿no? ¿Qué os puedo decir ya a estas alturas? Sé que, y me ha pasado con algún entrevistado, de llamarle y decirle, vamos a hacer un estreno, y ¿estreno de qué? ¿No? Sé que ya estabais un poco olvidados de nosotros, pero os quería dar gracias por ser tan pacientes, pero sobre todo por ser tan valientes, ¿no? Por hablar cuando a la gente le costaba y le daba miedo hablar. Gracias por abrirnos las puertas a vuestro corazón y confiar en que cuidaríamos de vuestro dolor con cariño y delicadeza. Espero que al final del día de hoy os sintáis orgullosos de lo que habéis logrado, porque en nombre de Ani y de Gachiken, nosotros estamos de haberos conocido y de haber podido realizar este camino junto a vosotros, ¿no? Eta aipatu nahi genituzke 3 izen dokumental honen zauriak direnak, oraindik ez dira orban bihurtu, baina guztion artean lortuko egunak, ez. Lehenengo zauria Xabier Dinaz Asoro da, tamalez gaur gurekin egon ezin dena. Eta, bueno, pixkat, trascendentzia kentzea aldea kontatuko dizuen ni Xabierrekin izan nuen lehenengo hartu emana, ni kazetarian nintzen, ikusiko dezute esaten detenarekin ze kazetari honan nintzen, ez. Hanek badakizu kontatu behar den. Goierriko itzan ebilen, eta egun batean Zumarragan lasterketa bat zegoen, eta gure orduko argazkilariak hainbat argazki bidali zizkigun, eta nik galeria bat egin nuen, eta argazkiak ireki gabe izena jarri nituen, ez? Eta argazki batean jarri nuen, Julian Jantzi ere etorri da Zumarragara, ez? Eta argazkilaria dituzin da esan txin, Xabier Dinaz Asoro eskubi da, ez? Eta, gero gertatu zen, elkarrizketa egin geniola, eta gaina gertatu zen, Zumarragan iesarekin hiltzan lehenengo pertsonaren eriotzaren urte mugan egin geniola elkarrizketa gu jakin gabe, ez? Bera Antonio San Pedro zen, Peter, izenez ezagutzen zuten, eta, kasualitatea edo kasu ez. Bigarren izena aipatu nahi nuke, eta bera Roberto Larrañaga da, guk ez genuen ezagutzen, eta esan behar dut, dokumentalean agertzea eskatu digun pertsona bakarra izan dela, ez? Bera Bergarara jaiotzez, berak zapataen bat zuen, Piruloko plazan, gaur egun laborala dagoen inguruan uste, nik ez duen ezagutu. Eta egia esan oso testigantza zintzoa ekarri zigun, eta gogorra eta politia ere bada Roberto ikustea hitz egiten, ez gintuen ezagutzen, etzekien zer egiten ari ginen, baina erakusten zuen berak hitz egin nahi zuela, ez? Eta hirugarren izena aipatu nahi nuke bera Aritz Berasategi da, ez? Aritz gure lankidea zen, Aritz dokumental honen grabaketetan aritu zen, eta, bazera esango dut, ez nik ez eta askotan ikusi Aritz negarrez, esango nuke behin bakarrik ikusi nuela, eta izan zen dokumental honen emanaldietako batean gure ofizinan argiak piztu genituen eta hor zegoen bere pelotari esku egin malkoak lehortzen, ez? Eta, oso hor pentsatu nuen dokumental hau gustatu zitekeela Aritz bezalako pertsona bat unkitzea lortzen balin bat nuen, ez? Eta irakurri nahiko nizueke iruditzen zaiten, bukatzen irakurriz gauza bat iruditzen zaiten gaurko eguna eta gaurko ariketa laburtu dezakena, ez? Eta da, ez da gogoratzea min ematen diguna, bakarrik egitea da, ez izatea inor gure malkoak lehortuko dizkiguna. Ez din inori esatea zergatik ari garen negarrez, inork ez paikaitu lertuko ispiluak ulertzen gaituen bezala. Denbora gehiegi da, utxune horren presentzia farolen argiek marrazten diguten itzaldugula. Denbora gehiegi gure burua apurtutako hitzekin deskribatzen. Denbora gehiegi elkarrekin hitza erabiltzeari utzi geniola. Horregatik izan dadila gaurko eguna ize berri, urte asko atzera irekita utzi genuen leiho horretatik barrena. Izan dadila hitzakia gure iraganari ihes egiteari usteko. Eta izan dadila gaur min hau, izan dadila ispilu apurtu bat, eta josi ditzagun puska hori guztion artean, eta izan dadila gaur ispilu berri hori herri gisa begiratuko garen iragana.
Batzuetan espaitago poesiarik utxuneak preso har ditzakenik, utxune da horietan argirik gabeko ziega iluna, baina hala da benetan, argiak gara gure izatean eta izan bagara, eta izaten jarraitzen dugu gurekin izan direnak izaten jarraitzen duten bitartean. Erreala ez baita soilik uki daitekena, ukitzea ederra den arren eta zein ederra gainera. Gaur malko batean gordeko zaitut eta ernalde zala malko horrek udaberri berri bat, eta sortu ditzala loreak, eta sortu ditzala kerizpeak, eta sortu ditzala arantzak eta arantzek zauriak. Zauri guztiak noizbait orban bihurtuko baitira, eta Piedad Bonetek esan zuen moduan, orban horiek historioa kontatuko baitituzte, noizbait, min emateraino merezi zuen norbait ondoan izan genuenaz. Gaur malko batean gordeko zaitut, gaur gorde egin nahi baitzaitut, baina neguaren hotza igarotzen denean, haizea itzultzen denean jakin askatu egingo zaitu dala, eta ernalde zala malko horrek udaberri berri bat, eta sortu ditzala loreak, sortu ditzala kerizpeak, eta arantzek zauriak eta zauriek orbanak. Eta orduan, akaso orduan gogoratu ahal izango dut minik gabe, orban horrek historio bat kontatzen duela, udaberriko lehen haizea bueltan datorrenean. Gordeko zaitut bihotzean min ematen duten gauza kutxunen artean. La verdad que es un documental que a mí me removió muchísimo, a la vez que me emocionó, ¿no? Como decía Amaya, yo por edad pertenezco, ¿no?, a esta generación, ¿no? Y según iba visionando el documental, bueno, pues era muy difícil, que no me vendría a la memoria muchísimas personas que ya no están aquí, familias, especialmente muchas madres, ¿no? Me vinieron a la memoria y muchas historias, ¿no?, que nos han afectado y que nos ha tocado, ¿no?, profundamente. La situación que se vivieron esos años en estos pueblos, ¿no?, tanto Zumárraga como Retsu, fueron años muy complicados y muy duros, ¿no? Pero al visionar el documental también he sido muy consciente, ¿no?, de qué poco se ha hablado de ello. Alex, qué poco se ha hablado de ello. Amaya, ¿no? Gracias por hacer ese ejercicio de que podamos ver y sobre todo de que podamos hablar, ¿no? Se ha mantenido todo como mucho en el silencio, ¿no? Pero no en un silencio sereno, no en un silencio sosegado, ¿no?, sino en un silencio que está sostenido por el dolor, ¿no? Y cuando el dolor sostiene el silencio, pues se ahoga, ¿no?, la palabra. Y qué importante yo creo que va a ser poder ver y compartir todos juntos y juntas este documental, porque estoy segura que sí que es verdad, ¿no?, que el dolor cuesta sanar, pero sí que la palabra posiblemente empiece a liberarse, ¿no?